Gaurko egunean, bueno, elkartu gara Euskal Herriko eragile sozial eta sindikal ezberdinak hemen Gasteizen, Auzolan pilotalekuan Euskal Herriko eskubide sozialen kartak antolatutako jardunaldietan. 50 bat pertsona gaude Euskal Herriko hamarnaka eragile sozial eta sindikaletik gatozenak, eta nahi deguna eztabaidatu goiz hontan zehar da hurrengo urterako elkarlanerako perspektibak eta aukerak zeintzuk izan daitezkeen, ez? Azkenean, bueno, proposatzen dugun gai bateratua hurrengo urtean lantzeko da gerra eta belizismoaren gorakada. Uste dugu Euskal Herriko eragile sozial eta sindikal ezberdinak oso kezkatuta gaudela egoera honekin, diagnostikoa partekatzen dugula eta orduan planteatzen dugu hau elkarrekin jorratzea hurrengo urteari begira. Gai honek ere lotura dauka jorratu nahi ditugun beste gai batzuekin, hala nola, politika migratorio arrazistak, oldarraldi erreakzionarioa eta krisialdi klimatikoa. Klima aldaketa aurkeztea tokatu zaigu topaketa honetan, eta muina izan da, arazo importantea izan da ere, ez da importanteena beste hainbat arazoekin lotuta dago, azken finean sistema batean gaudelako. Horren kausa beti azpimarratzen dugu kapitalismoa dela, baina nik uste dut haratago joan behar dela, eta ikustea zein da gure harremana planetarekin eta bizitzarekin, bai? Eta daukagu ikuspegi antropozentrista hori aldatu behar dugu. Antropozentrismo hori bai kapitalismoan, heteropatriarkatuan edo kolonialismoan oinarrituta dago, eta horren aurka, beste zibilizazio berri bat, beste zibilizazio ekosozial bat aukera da, gauzak aldatzeko. Para acabar con las guerras y la militarización desde Euskal Herria, la forma es no contribuir a la fabricación, y para ello hace falta una propuesta de conversión que cuestione el sistema productivo y que haga frente a todos los colapsos que tenemos encima. Esa propuesta se tiene que trabajar entre todos los movimientos sociales y populares para conseguir cuestionar el capitalismo. Hainbat talde elkartu gara hemen pixkat pentsatzeko larrialdi klimatikoa, bai, ultraeskuindarrak eta belizismoa eta ematen ari diren gerraren kontestu honetan, dena, kapitalismoaren ondorioa dela, gure etsaia da kapitalismoa eta, nola pentsatzea, denon artean, honen inguruan, erantzunkizun bat, eta bateratua emateko.